Batzordeen astea Europako Parlamentuan eta torturaren gaia Europako Parlamentura ekarri dugu. Torturaren gaia Europar Batasunaren barruan. Eta informatu dugu Europako Parlamentuan 45 tortura testigantzen inguruan egin berri den eta argitaratu berri den txostena. Medikoek, psikologoek eta psikiatrek egindakoa eta Nazio Batuen relatore bereziek abalatutakoa edo babestutako txostena. Horrekin batera, 40 gazte euskaldunen aurka orain dela hilabete batzuk egindako epaiketa ere ekarri dugu gogora eta informatu dugu nola izan ziren absolbituak inkomunikazioan egindako deklarazioak ontzat edo baliotzat ez zituelako hartu epaileak tortura zantzuak zeudelako. Eta aipatu dugu baita eta oso bereziki orain, beste 28 euskal gazteren aurka egiten ari den epaiketa Madrilen, eta aipatu diegu diputatuei ze tortura salaketa egiten ari diren uneotan. Alegia, euskal gatazka politikoan torturaren erabilera sistematikoa izan dela esan dugu hemen Europako Parlamentuan.